2021-22 ikasturtean, 9 gradu, 7 unibertsitate master eta doktorego programa bat eskaini egin dituen. Guztira, 2407 ikaslek egin zituzten ingeniaritzako ikasketa gurekin. Gazte trebatuak prestatzea da gure egitekoa, eta iaz, 330 graduatu, 204 master eta 26 doktore berri izan ziren gurean trebatu eta ikasketak bukatu zituztenak. Erkidegotik kanpoko ikasleak erakartzeko estrategiaren eraginez, 21-22an, hauek ikasle berrien 17,4% suposatu zuten. Hauen artean, nabarmentzekoak dira, Eztia ingeniaritza eskolarekin dugun diploma bikoitzaren hitzarmena edo Latinoamerikako ikasleak erakartzeko sinaturikoak. Ildo berdinetikan, azpimarratzekoa da robotika eta kontrol sistematako unibertsitate master titulaziorako master bikoitza. Honi esker, ikasleak masterraren bigarren urtea PU-bienen egingo dute, eta 2 unibertsitateako titulu ofizialak eskuratuko dituzte, EIT manufakturineko labelaz gain. 2021an hasi baginen ere, 3 titulazio berriren proposamenak lantzen jarraitu genuen. Egiaztapen prozesuaren azken etapetatik igaro ginen, eta hauek abian jartzeko onespena lortzearekin batera, eskaintza berria ezagutzera eman eta ikasleak erakartzeko prozesuetan lan egin genuen. Unibasq agentziarekin elkarlanean, irakasle eta ikertzaileen ebaluazioa burutu zen. 15 pertsonek unibertsitate pribatuko irakaslek akreditazioa lortu zuten, eta dozentia programan 21 ebaluazio positibo jaso genituen. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Mondragonen laguntzari esker, gazteen artean eta bereziki emakumezkoen artean, STEM bokazioa sustatzeko estrategiarekin jarraitu genuen Mondragon STEM Hub ekimenaren baitan. Gainera, lurraldeko eragile gehiago ere proiektuan inplikatzea lortu genuen. Askotariko ekimenak burutu ziren eta ekimenen balorazio arrakastatsua egin genuen. 2. urtez jarraian, FESLEGO ere antolatu genuen, eta oraindik pandemien eraginpean izan arren, 11 ikastetxetako 300 gaztek hartu zuten parte bertan. Hezkuntza ereduari dagokionean, gure modeloa sandatzen jarraitu genuen. Zeharkako gaitasunak lantzeko helburua lortzeko asmoz, nizugu mugituz orientazio 15 aldiekin ere aurrera egin genuen. 15 aldi hauetan zehar, ikasle zein langile kolektiboak aukera izan zuen hitzaldietan, workshopetan edo lehiaketa ezberdinetan parte hartzeko. Eta horri esker, nazioarteko errealitatea, solidaritatea, kooperatibismoa edo jasangarritasuna moduko balioetara gehiago gerturatu ginen. Epealdi honetako plan estrategikoan, lerro nagusietako bat den pertsonalizazio proiektua lantzen ere jarraitu genuen. Proiektu hau, ikasleek beraien ibilbide akademiko propioa pertsonalizatzeko aukera izatean oinarritzen da. Eta horretarako, eskaintza aproposena diseinatzen aritu ginen. 22-23 ikasturtean, proiektu piloto bat abian jarriko dugu. Ikaslearen garapen integrala lortzeko helburuaz, tutoretza eredua diseinatu zen, eta 22-23 ikasturtean lehen mailan abian jartzen ari gara. Metodologia aktiboak erabiltzeko apustuarekin jarraituz, eskolako irakasleen inplikazioa ezinbestekoa izaten ari da. Adibidez, Flip Learning metodologia aplikatzen hasi ginen, proba pilotu gisa, eta erronketan oinarritutako ikaskuntza metodologia ere aplikatzen hasi gara hainbat masterretan. Metodologia hauen erabilerak irakasleen rolean eragin zuzena du, eta gidari bihurtzen dira, ikasleentzako tutore. Bestalde, lankirekin eta alerekin lankidetzan, proiektu piloto bat jarri zen abian, kooperatibintza mundua ikasleengana hurbiltzeko. Ikasleen ordezkarien kolektiboarentzat 3 saio antolatu ziren, eta eskolako 10 langileren laguntzari esker, 55 saio baino gehiago egin ziren graduko ikasle guztientzat. Garapen jasangarriko helburuak ikasleekin jorratzeko ere lehen esperientzia jarri genituen abian 21-22 ikasturtean. Ekimen honek Eures estandarraren gomendioei, unibertsitate ikasketen 2021ko errege dekretuari eta nola ez eskolako helburu estrategikoei erantzuten dielarik. Aipatutakoa gaintzakotzat hartuta, graduko titulazioen berdiseinura bideraturiko hausnarketa prozesua aurrera eraman da. Eta apirietik aurrera, graduko 9 titulazioak berdiseinatzeko prozesuak jarri dira abian. 2024ko plan estrategikoarekin jarraituz, koordinatzaile pedagogikoaren rola definitzeko lan egin genuen, eta 22-23 ikasturtean figura hori formalki eratzeko lanean jarraituko du. Dual programari dagokionean, 362 ikasle aritu ziren lana eta ikasketa partekatzen. Ikasketa bukatu zituztenen artean, 169 izan ziren Unibasq kalitate agentziak esleitutako dual zigiluaren onuradun. Bilbao Asfabrik kanpusean dugun eskaintza gure dual ereduarekin jarraitu ahal izateko, ikasturte osoan zehar, Bilbo inguruko hainbat enpresetara hurbildu ginen. Lan honetan, Somorrostro irakasgunearekin elkarlanean aritu ginen, eta helburua gure enpresa kolaboratzaileen sarea eratzea izan zen. Gradu eta master bukaerako lanei dagokionean, esan beharra dago,
enpresatik eskatutako proiektu kopurua hasi egin zela aurreko ikasturtearekin alderatuz, eta ikasle hautagai kopurua baino nabarmen handiagoa izan zela gainera kopurua. Erasmus Plus mugikortasun programaren baitan ere, 119 ikaslek egin zituzten beraien proiektuak atzerrian. Mugikortasunarekin jarraituz, 110 ikasle joan ziren atzerrira eta SIKUE eta Erasmus Plus programen bitartez, beste 50 ikasle etorri ziren eskolara gure eredua ezagutu, bertan murgildu eta beraien ikasketa gurekin egitera. Gutxi batzu izan badira ere, gure artean emandako denbora motz gelditu eta master ikasketa gurekin egiten jarraitzea erabaki dutenak ere egon dira. Doktorego programari dagokionean, 121 doktoregai izan genituen eta 26 tesi defendatu ziren. Horietatik 15ek cum laude aipamena lortu zuten, eta 3 nazioarteko aipamena. Aipatu nahiko nuke, euskara hutsean idatzi eta defendaturiko lehen tesia izan genuela iaz, eta baita doktorego industrialaren aipamena lortu zuten 2 tesi defendatu zirela ere. Gure lanaren kalitatea neurtzeko modu bat, gure ikasleen enplegagarritasun tasa izan daiteke, eta horren harira, Lanbidek 2021ko abenduan publikatu zuen azken txostenaren arabera, 2018an gurekin ikasketa bukatu eta 3 urte beranduago, graduan 94ko enplegagarritasun tasa genuen, eta masterretan aldiz 96koa. Emaitza hauek harro egoteko modukoak dira, beraz, aurten ere jarrai dezagun bide honetan lanean.